2024ko, abenduko 30ko osoko bilkuriei hasiera emango iseu. Gai zerrendan 5 puntu dakau, erregu galderak barne. Lehenengo puntuan, juntzan hileko, abenduko 28ko udalbatzaren ohiko osoko bilkurako akta. Baten batek, zehose, aktan? Aktek ez da bisaldu. Ez da bisaldu aktia? Bale, bueno, urrenguan orduan, igual berriz pasatuko dugu. Orduan ez dakazu izateko hori bakarrik, bale. Urrengoako. Figura azkaren gomentu konturatu baina ez da. Bai, behau, eharki. Bueno, bigarren puntuan, orduan. Bigarren puntuan barruan, 2024ko azaroko alkate hirigintza eta jendarteko alorreko ebazpenetan. Alkate ebazpenetan, dakau, 455, 471, 27 ebazpen. Zehose, alkate ebazpenetan, Jon, Inigo, bai. Lehenko galdera bat, 458 dekretuan auzi judizial bat aipatzen da, horren detailerik eman aldia. Hor, abogatu eta prokuradore baten izendapena. Batzordean emango dugu, bai. 458 ez, 418 ez, 418 izan duzu, bale, bai, batzordean emango dugu. 400, gero bestia, 474 garren alkate ezpenian, landaketa forestalan inguruko deialdiaren inguruan, horra onartzen dira diru laguntzak. Bueno, hau debatetu ginen garapen batzordean, eta nahi ginen ekarpentxo batein, honen inguruan. Batetik esan, garapenean batzordean azaldu zen bezala, guk behi honez ikusten dugu, hemendik aurrea, diru laguntza hauek kontutan izatea, motrikuk onartuta, eta lege izan behar duen arau ordezkoak agintzen duten artikulatu hau da. 40. artikuluan, nun esaten da, ingurumen hobekuntza eta babes bereziko guneetan, bertako basoa bakarrik landatuko dela. Landaketa forestalen debatean nahiko luze dijua, aurretikan eta eukidi izan ditugu. Eta guk hemen nahiko genukena esan, usten dugu debate hau jarraitu egingo duela, etorkizunari begira, ze da gai bat, nahiko debate sortzen duela, lehentasunak zeintzuk izan beharko liaketen kontutan izan da. Guk uste duguna da, eta hau ez da bakarrik honi aplikatu beharreko gauza bat, baina uste dugu udal honek beste udal batzuk bezala, beharko genukela diru laguntzen plan estrategiko baten hausnarketa. Hau da, jakin, zer nahi duen lagundu, zela, noiz, zertarako, eta ze modutan. Kasu honen landaketaren inguruan, guk talde bezala argi dakagu zer lehenik gai honi, esparru honi atentzioa emanez. Guk argi daukagu zer lagundu beharko genuke modu sakonago, modu zorrotzago baten. Hau da, bertako basoak landatzen duten lurjabei. Ikusten duguna da, kasu hontan, kasu konkretu hontan, Gipuzkoako Foru Aldundiak laguntzen duela modu zabalago baten, bertako basoak landatzen duten pertsonei, edo lurjabei, beste batzuei baino. Baina, gure diru laguntzak, holan daude eratuta, laguntzen dute, egiten dutena da, momentuz oain arte behintzat, egiten dutena da, osatu Gipuzkoako Foru Aldundiak esleitzen dituzten diru laguntzak. Ze pasatzen da, gure kasuan, kontuen izan da, zelan dauden idatzita edo eratuta gure diru laguntzak, Foru Aldundiko diru laguntzak osatzen ditugunez, modu berdinian laguntzen dugu bertako basoa landatzen duten lurjabe bati, edo kanpoko espezie bat landatzen duen lurjabe bati. Gutakigun arabea, bera okernago, baina diru laguntza eratuta dagoen bezala, holan gertatuko litzake. Orduan,
ez ditu gehiago saritzen, bertako basoa landatzen dutena bestekin konparota. Nago izketan, 40. artikulotik kanpo dauden lur eremuetan. Beraz, horregaitik daga gurretako garrantzitsua, pixkat plan estrategiko orokor batez bakarrik ingurumen edo nolako gai dauki honean, baina beste munbetalak diru asko, esparru ezberdin asko laguntzen ditu, eta bada argumentu bat, hori hortan debate bat irekitzeko, etorkizuna begira. Horixe. Kaixo egunon. Bai, zuk esan dizun bezala Inigo, landaketan diru laguntza unek azkenengo garapen batzordean egon ginean hizketan. Eta, bi puntu nahi esan, ez? Lehenengo da behin, hor araudixan agertzen den bezala, diru laguntzak jasotzeko ezinbestekoa diala udal arauak betetzea, bertan ipintzen duen bezala. Eta hori bigarrena, diru laguntza hauek ipinizia martxan bi arrazoen txio. Lehenengo da behin, mosketak landaketa baino gehi sozialako mutrikun, eta arrisku bat ikusten ginen hortan. Eta bigarrena, landaketa horrek, o landaketak etxe zian gixenak, zian eukalitua edo espezin baditzaileena. Gaur egun, da azkenengo garapen batzordean esan ginen bezala, likero esan mutrigu herrixan, landaketak mosketa baino gehiago diala, hor buelten mandixeu. Eta 2024 urtean, mutrikun, ez eukalitua dezin baditzaile ez da landatu. Eta buruz noi izketan, baina ustez porcentaje ondixena autoktonua landatu dela. Geoleke esan, hasi, pino maritimo autoktonua dan, bai ala ez, hori beste diskusio bada, ez? Baina, garapen batzordien esan ginen bezala, pixka zan momentua o egoera rebertitzeko. Bai, laguntzia landatzen, porque mosketak geixo zian landaketa baino, eta bigarrena, eukaritu edo inbaditzailean amenazia gelditzia. Eta nik uste, ez dira esango eta diru laguntza hauen mutriguko udaleko diru laguntza hauek ez dira esango izaten bezala ekintza hori dana rebertitzeko buelta emateko. Baina, bai ikusten duna da, behintzat honek ere lagundu doala esan bezala geixo landatzeko eta eukalitua da inbaditzailea ez landatzeko. Eta diru laguntzen plan estrategikoakin horrekin ados, nik uste danak hartuta, bai kirola, alor sozialian, kultura, landaketak, danak hartu eta plan estrategiko baten biharra badakau. Jungo geha lantzen batzordetan. Beste zeo zein Inigo? Hirigintza alorreko ebazpenetan, 114-tik 126-ra 13 ebazpen. Hemen zeo ze? Eta ongizateko ebazpenak 146-tik 159-ra 4 ebazpen. Besteik, hemen? Ez. Aurre ingo dugu orduan, beronkortasun txostena 2024ko 3. hiruhilabetea. Azkenengo plenuan pasau gendun 2. hiruhilabetekoa eta oan 3. Guztira, 2.481.462 euro eta 3 sentimo gaztaudia fakturak ordaintzen. Hortikan 2.427.163,07 legezko epearen barruan eta 44.488,86 legezko epetik kanpo. 30 egun gitxiagoko epian ordaindu dira 783 faktura, 188,24 eta 31 egunetik 40 egun bitxartian 14 faktura, 1,1,76. Hemen datu gehiago bihar baldin badia, aurrengo ogasun batzordean aztertuko dago ere. Eta bigarren puntuko 3. atala, udal jardueraren kudeaketako beste zenbait egintzan barruan, nik nahi noan haitxatu, batetikan atxitxin aldapia o atxitxin jaitxiera
berrizteko obran lizitazioa atea dela, hori batetik, eta gero bestetik Almirante Gaztainetan dakaun tubo parke bezala ezautzen deun horrena, ere bai, orduan, ia prozesua martxan hasi da, eta berlaste adjudikatzen dan. Eta, horrek berri honak, eta gero berri txarrak ere batzuk badakau, nik uste herri danetan gertatzen dela, eta mutrikun ere bai, eta ez da oango gauzia, betikoa izan da, baina nahi dugu hemendikan ere pixkat salatu, ez dakit salatu da hitza. Baina pixkat herrisai jakinarazi zenbait jende, zenbait kuadrilla zetan dabiltzen herrisan. Hemengo parkian petarduak diala eta ez diala, egurrezko tubo baten barruan sartu deue, eta, kaltiak inditxue, parki erreda, Merkatu plazako komunak hastian behin apurtuta agertzen dira, komuna bea, espilua bea, barruko hasiera baten iriki gendunean umiak eta gaztiak eta bertan eoteko, iruditzezaku, espazio oso egokisa dela hortako, eta Merkatu plaziaz gain hortako ere ingendun, baina, hor hasi zian apurketa batzuk eta etxen, telegrametikan jarri gendun momentuan 3.000 euroko gastu euki gendula, horre konpontzen, eta gehien bat izaten zian igual barruko apurketak. Barrukoa oan gehiena gelditzu da, ala ere oan digan jarraitzen dugu, oan goxart irikitza egoteakuan ere, eta jendia guraso asko egoten dira barruan ere, eta horrek asko laguntzen dugu, baina kanpoko komunak, bitxikan behin, beti zehozeraka. Komuna beha apurtzen dugu, espilua apurtzen dugu, eta azkenean pena hundisa da herriko tokixako lazaintzia. Laste zabalduko dugu ere frontoia, maitzen danean, ze hori ere espazio gokisa izango da jolasian eoteko, eta pixkat bilurrez goz. Orduan, badakigu betiko kontua izan dela, eta ez dela bakarrik mutriku, baina guri tokatzezako mutriku zaintzia. Orduan, ardurak hartu behar deuenak, entzutzen badeu hau, hoxe. Bartziak, ardurak. Nire aldetik hortxek, ez dakitxe, badakazuen beste zeuzen? Bai, ni bi gauzatxo bakarrikan. Garapenetikan, Marketplace aplikazioa ja bukatuta da, eta urtarria bukaeran ipiniko da martxan. Bea Marketplaceak eitakia refrigeratu da barne. Eta, kirola ez da kirol bezala esan, Bixarre urteko azkenengo una da, orduan, urtia ondo bukatzeko Bixar San Silvestre korrika zaioen goreu herrixan ziar, orduan, aber animatzen den jendia, deben bukatutakoan, amaiketakoen goreu goiko plazan, eta urtia ondo bukatzeko, ondo azteko, ere, urtarria batian, urtero bezala, aber jendia animatzen den arnoa altzatzea, eta buru menditaldia urtero prestatzen doan amaiketako goxuaz gozatzeko aukera daka. Bale, oso ondo. Beste baten batek zeuze, ez? Bale, horra ingo dugu orduan, 3. puntuan, diru bilketa alorreko hainbat erreziboen ezeztatzia. Hau ere, abenduko pleno danetan pasatzen da urtero, 2024ko oandala 4 urteko errezibuak ezeztatzen dira, kasu hontan. 31.000 euro, 762 eta 58 zentimo dira, udalak ez ditxunak jasoko, zerga desberdinetan, batzuk ez dauelako ordaindu, ezta? 189 errezibo dira, 87 dira kotxeko inpuestua, trakzio mekaniko dun ibilgailuen gaineko zerga, 75 zaborrenak, beste 23 dira ondasun higiezinen gaineko zerga edo ibisa, eta 18 jarduera ekonomikoen gaineko zerga. Eta, gero beste batzuk ere badoze hola soltekuak dianak, baina, ez dakit hemen badakazuen zehoz esateko. Esan dezen bezala urtero pasatzen dugu plenuan eta urtero gauza berdinak errepikatzen dugu eta ia pixkat, ia... bergitxio batzen joten da, beti izan dugu berdina. Urtero izen berdinak, familia berdinak edo pertsona berdinak errepikatzen dira, eta, ja, viejos conocidos esaten den bezala.
Eta, bueno, batzutan, esaten duen bezala, ez? Batzutan igual biharrokiko dugu eta biharra dakanai lagundu inbersakue eta hori guztia, baina beste askok badakigu ez dela biharra eta diala pikareska edo, bueno. Eta, bueno, horren kontra, ez dakit, urtero gelditzen zako sentsazio hori, jota, honi izen zako kobratu, badakigu hau dakala bestia dakala ez dela ezinen dabiltzen pertsona dian askotan, ez? Eta honi izen zako harrapatu non baitxetikan, ez da ulertzen eta pena bada, baina urtero, berdintza egiten dugu. Ni gai errepikatuko nahi, beste aurreko urtetikan, aipatu zuten bezala, badoz jende batzuk behar bada momentu konkretu baten ezintasunetikan igarotzen dutela momentu hauetatik, nun ezin dugu behar bada errezigo batzuei erantzun, eta hauei, beti ereko deia, udaletxera zuzentzea, udaletxea badaka tresnak eta erabiltzen ditu tresnak, ordainketak frakzionatzeko eta beste nolako hainbat laguntze bai badaude eta hori dei bat. Gero, egongo dia suposatzen dut beste batzuk, benetan arrazoia bere gain ikusten dutenak, ez dutenak inolaz ere ordaintzen edonolako infrakzio bat dela edo zerga bat dela ikusten legezkoa ez dela beraientzako, hauei esan, benetan froga batzukin demostrazia dakate udalari edo administrazio publikoari benetan beraiek errezoia dakatela, baina hori demostratuen behar dute baiztela, ordaindu. Eta azkenean ja daude kirolariak. Benetan gauza divertigarri bat ikusten dutela, komila artean ipintzen da divertigarria, baina ipintzen dutela bere burua beste herritarren gainetik, ipintzen dutela, gu beste dano, tentela gehala, ordaintzen dugulako, eta berentzako da divertimentu bat, komila artean ipiniko. Eta honek esan da, aldana itxen da, eta ezin bada jaso, holan bokatzen dute. Gaur, kirol desberdinak dauz hemen ertetzen, San Silvestre, zorrak. Orduan, hau bosketa ingo deu. Dirubilketa alorreko hainbat erreziboran ezestatzearen aldeko bozkak. Hau batez. Urrengo puntuan, laugarren puntuan, etxasetxeko laguntza zerbitzuari buruzko lankidetza hitzarmenaren luzapena. Hau ere, hemen sosten danok badakizue, etxasetxeko laguntzak gizarte zerbitzuen oinarrizko laguntza bada, udalak daka honen eskumena, hau da, desgaitasun edo menpekotasuna dakena, arrazoi desberdina itxio, adina itxio ere askotan izaten da, ematen zakuen laguntza zerbitzu bat etxeko egunerakotasunean laguntzeko. Bi finantziazio bide daka, bat beurak erabiltzaileak ordaintzen duena beti ere beuren egoera ekonomikoa aztertuta, eta bigarrena izaten da udalak jartzen doan dirua. Baina, Gipuzkoako esango neuke isa udal guztixak, dakela hitzarmena inda Gipuzkoako Foru Aldundiakin, eta horren bitxartez jasotzen deu diru bat aldunditxikan, horri aurre etxeko. 2021an sinatu zen hitzarmena, juntzan urtean ere abenduko plenuan luzatu gendun urte bete, 2024ko abenduako 31 arte, orduan bixar amaitzen da epia, eta diputazioak, aldundixak, bisaldu digu datorren 2025ko iraian 30 arte luzatzeko eskaeria. Eta orduan horrekin gatoz hori luzapen hori onartzeko. Ez dakit hemen badakazuen zehoz esateko, Jon? Ez, askotan esaten dauna, ez. Igual da, azkeneko urtetan goruntz nahiko disparatu dan gastu bada, eta horredaka bi alde, gure ustez. Bat da alde negatiboa, budalentzako kostu ekonomiko importantia dela, urtero gerota ondixo badana, baina bestetik alde positiboa badaka, eta da, zerbitzu oso biharrezkoa eta ona dela, nik uste erabiltzaileak oso ondo baloratzen dauenak. Azkenian danok nahi izaten dolako, adin batea aiatuta, aldanik eta denpora gehien geure etxietan bizitzen jarraitzia, residentzia batea, beste rekurso batea juna horretikan, eta justo diru laguntza honek, edo zerbitzu honek hori da albideratzen dauna, ez? Norpean etxien alik eta denpora luziena edo bizitzia. Orduan, kostu ekonomiko importante badaka,
eta esan dutena horrek bere alde txarra daka, baina hau egon zan zerbitzu, hau egon zan momentu baten gainberan, egon zan urte batzuk egon zian batez ere pandemia bueltan, eta hola asko murriztu zana eskaeria eta hori, eta, bueno, oain berriz ere ematen da normaltasun batea etorri eta berriz ere goruz dijoala. Eta uste dugu hori, mantendu beharreko eta hobetu beharreko zerbitzu bat ala, merezi dola eta inbertsioak. Gu pixkat berretzi hitz horiek, usten dugu ezinbesteko zerbitzu badala, gero ez dakize batzorda, baina aipatu zen, behar bada Gipuzkoako Foru Aldundian dakan politikan nolabait bideratu egingo da, etorkizunei begira, baina direnak direla, da gure ikuspuntutik behintzat da zerbitzuak mantendu eta baliabidek eskaini behar zaiona. Altzatzen badi ere, gizarte zerbitzu ezinbesteko badala. Bai, gainera gure bete bihar bada. Beuren eskubidea da eta gure bete biharra da. Orduan horrekin dudai gabe jarraitzuko deula aurrea. Urtero bai, erabiltzaile kopurua altzatzen do eta orduak ere. Erabiltzaile berdina izan da ere, ordu kopurua ere igotzen do eta horrek ekartzen digu kostu handia. Esango neuke, azkenengo 2 urtetan isa 200.000 euroko igoeria eukiko doala honek. Ia 100 eta aurten beste 125. Baina honekin dudai gabe aurrera, gainera bete biharra da. Bale, bozketa jongo geha orduan. Etxez etxeko laguntza zerbitzuari buruzko lankidetza hitzarmenaren luzapenaren aldeko bozkak. Aho batez. Eta 5. puntua. Mutrikuko Santa Katalina komentuaren birgaitze iraunkorraren eta energia eraginkortasun eta berriztagarrien instalakuntzen obra kontratuaren espedientea, kontratuaren esleipena. Aitor. Komendoko proiektuai lotuta hiru enpresa aurkeztu dira, Altun Uria S.A., Unibide Obras y Contratas SL eta Iparragirre Eraikuntza Lanak SL. Lizitatzeko orduan hiru punto eukiria kontutan, badala dokumentazioa da zertifikazioa, bigarrena proiektua exekuzioa, dirugarrena eskaintza ekonomikoa, gehi irizpide sozialak. Eskaintza ekonomikoa kontutan eukitza, azkenian Unibide enpresak 3.923.312,56 euroko eskaintzen deu, eta esan bezala dokumentazioak, zertifikazioak, proiektua, exekuzioa, eskaintza ekonomikoa, gehi irizpide sozialak kontutan eukitza, kontratazio mailaren proposamen esango zen, proiektu hau adjudikatzea Unibide Obras y Contratas SL-eri. Hemen zehose, inok? Zela irizpide teknikutan eta teknikok etzen duen balorazio horrek kontratasun mailan, guk ez daka horren inguruan izateko, sakea doz. Gure partetikan, dakigun bezala, hau kainaren 27an, esleipen hau guztia burutzeko lehen pausa eman zen, kreditu konpromisuan onarmena bozketaren bitartez. Momentu hartan guk komentuarekiko gure jarrera saldu genuen. Hau da, guk ikusten dugu guretzako lehentasuna zen beti izan da. Komentuan eraikin egonkortzea ikusten dugulako herriko eraikin eta ondare baliotsua dalako eta potentziala dakalako berez. Hori argi utzita, ikusi duguna da, Europako Next funtzak erabiliaz, egonkortze hau bilakatu da, azkenean, proiektu nahiko potolo baten, 5 milioitik orokorrian, 5 milioitik gora doan
proiektu erraldoi baten, eta guk, batzorde ezberdinetan azaldu deu, gure ikusmira propioak proiektu honekiko. Hau da, ze nolako erabilpenak, ze nolako hausnarketak egin daitezke honen inguruan. Bakoitzak, talde bakoitzak dakagu batzuk konpartituak dira, beste batzuk ez beste, baina guriak dira beste batzuak bezala, gizarte egintzari lotuta, baina atal ezberdinak jorratuaz, ez? Guk bere momentu hartan esan genuen, kontuan izan da ze dimentsio sakan proiektu honek, udalak tientuz eta pauso bakoitza ongi neurtuaz jokatzea. Ze badakagu aurrekariak, inbertsio potolo zati batzukin eta ondorio iso latzak pairatu izan ditugu. Badakigu hemen diru laguntza oso portzentai garrantzitsua datorrela Europatikan, baina dana dela uredolak inbertitu egin behar du. Orokorrean inbertitu egin behar da, eta hori, bere momentuan esan ginen, ekainean. Eta gauza antzerako momentu hartan enginen abstenitu, eta honen, kreditu konpromisoaren inguruan, eta baita ere egin ginen antzerako osnarketa bat, urriak 8an, non jazan kontratazio espedientaren onarmen, hau da, kontratazioa luzatzera edo deialdia luzatzera zoan momentuan. Kontratazio honek, lehen momentu hartan argitu zen, eta argi dago, bai Europako, bai estatuko, eta bai udal honetako bermeak eta irizpideak jarraitu behar dituela, eta guk bere momentuan esan ginen, prozeduraren inguruan ez genula aparteko komentario horik egingo, ze azkenian dia erizpide teknikoak eta dia kontrol ez bakarrik udala honetako, baizik udalaz gendiko kontrolak, eta hortan ez ginen zer esango, baina fondorekin gure zalantzako entikan badauzkagu proiektuan dimentzioa eta proiektuen erabilera etorkizunean. Berbada ikusten duguna da, azkenian, next funtzak orokorrean da hartu dezakegu, ez udalona, baizik eta hainbat udaletan, bedeinkapen bat bezala, diru laguntza oso potoloa gauzak egiteko laguntzen diguna. Baina, neurri baten, gure ikuspuntutik behintzat, egiten duena da, kasu hontan, baldintzatu ez, baina bai bideratu, hau da, gu jaso ditugu diru laguntza honek, proiektu orokor baten enmarkauta, geoparkeak gidatzen duen proiektu baten enmarkaturik. Orduan, norabidea nolabait markatuta dago. Diru laguntzak hauek ez balia egongo, behar bada komentua egongo zen, oendikan ezin tente eukita. Baina, konsiente izan behar geha, gauza batzutako jaso ditugula. Ez guk udalak nahi duan, bere kabuz behar bada nahi duana egiteko, konbi artean pintzen dute, beti, herrian honen komentzatzen ez, baina pauta batzuk markatuta, bintzat. Eta orduan, hau kontutan eukita, gurean segitzen dugu eta koherentziaz aurreneko gure abstentzioakin kontuan eukita, oraingoan ere abstenitu ingo gara. Beti ere, aldarrikatuaz, komentuaren inguruko erabilpen eta garapenean egingo den debatean, parte hartuko dugula eta gure ekarpenak egingo ditugula. Bale, oso ondo. Bozketa joango ge orduan. Santa Catalina komentuaren kontratuaren esleipenaren aldeko bozkak, abstentzioak eta ezezkoik ez du. Lehen esan dut 5 puntu ziala, baina 6 dira erregu galderakin. Erregu galderatan baten batek maitxik zehose? Bai. Galdera zehatz bat, Saturraran eta urrian onartu zen mozioaren inguruan, ia komunikatu dan edo komunikatu ez bada bintzat, bizkat, gogorarazi, luzapena, ekarpena egitea.
Joseba, bixaldu da, mozioa bixaldu da. Bueno, Inigo, egongo gea horri buruz hizketan, bale? Nik beste galdera bat. Bai. Bai, uste dut, justo aurreko astian, edo dela bi aste sare sozialen bitartez, da gero periodikoan ere bai, Eibarren sortu dela Eibar mailako plataforma bat, kale egoran bizi dian pertsonen inguruko errekurtso bat eskatzeko, lehen zela ibili gean kartera inguruan eta udalak eskaini beharreko zerbitzuen inguruan, kartera hortan ere, udalei, Euskal Udal guztiei bakoitzai berie, baina eskualde maila mankomunatuta edo tokatzen zaku etxegabekoei ere errekurtso batzuk edo eskaintzia. Eibarren onda horrazkenek urteetan errekurtso hori, Eibarko Udalak, dalakoan gantxikan erabaki dugu errekurtso hori itxitzia edo ez luzatzia. Badakitzi bibilizatela, azken, movimentu goixo onda edo eskualde mailan edo badoz, gabaz etortzen nien etxea, turismo blogoaz barruan ikusten telako arkupietan baten baldotan askotan, eta deukere errexan badakaulako biharra. Horre, eskualdeko udaletxeko gizarte langileak bai eskutiz bateratu bat bideratu zeuela, eta politika mailan ere bai, politikuak eren gendun, alkatiak eren gendun, baina nidaki ditxela behintzat ez da beste izeon, ez da mugimenduik egon. Horre ere, datorren urteako zehose bideratzen den, baina ez da ikusten erreza, eskualde mailan, baina biharko dugu alegina. Maitxikan beste iz espaldin bado, horixe, ondo pasau gamozarrak eta urte berri ondan hoi.